Urriaren erdian amaitu zen atunaren kanpaina eta Euskal Arrantzaleak sardinatan dabiltza dagoeneko datorren otsail martxora bitartean. Baina alarmak piztu dira portuetan izezen txostenagatik. Talde zientifikoak azaldu du sardinaren biomasa nabarmen txikitu dela Kantauri itsasoan eta Portugalgo uretan eta proposatu du datorren urterako debekatzea arrantza hori. Orain azken erabakia Europako batzordeak dauka. Bai, urtebeteko etena proposatu du izezek. Baina gogorragoa izan daiteke neurria. Sardina biomasa oso oso txikia dela dio eta 15 urteko debekua beharko litzatekeela sardina maila jasangarria lortzeko. Edonola ere Jaurlaritzak urak baretu nahi izan ditu debekua izatekotan Iberiar uretan izango litzateke. Hau da, Kantauri itsasoan, Portugalgo uretan eta Kadizko golkoan. Arrantzaleek aukera izango lukete sardina harrapatzen jarraitzeko Bidasoa ibaitik Bretainiako Finisterrara bitarteko uretan. Eta hain zuzen Bizkaiko, Gipuzkoako eta Lapurdiko arrantzaleek dagoeneko ur horietan arrantzatzen dute porturatzen duten sardinaren 95% inguru. Funtsean sardinaren biziraupena eta arrantza sektorearen egonkortasuna daude jokoan. Sardinak hain justu sortzen ditu arrantzaleen urteko dirusarreren 15%, 20% inguru. Badirudi antxoaren bidea har dezakela sardinak ere eta 5 urte iraun zuen antxoaren harrapatzeko debekuak. Zorionez antxoaren biomasa hobetzea ekarri zuen neurriak.